begirezei hartzen duen hemen, salud y amor para este 2021. Osasuna eta maitasuna 2021 garren urterako. Ikusten duzu zen bezo polita, ez da? Guazen, ikusi dezagun zer daukagun barren. Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak gaurko saio honetara. Gaur Nafarroko janariak saio honetan, Malerreka aldera hurbildu gara eta Donamariko bentan gaude, nire alboan Aizea bertako sukaldaria, eskerrik asko honitz. Kaixo. Gonbidapenagatik, bertako sukaldaria eta zure ahizparekin batera, bertako nagusi ere bai. Bai. Urte asko gurasokin lan indugu, Bai. eta gero ja 2011an, Loreak tani bakarrik ategina, eta mentxe gaude. Hemen jarraitzen dugu. Ederki, eta ez gaizki gainera, ez da? Ez, konten. Bueno, posten ez. Konta iguzu gaur ze plater prestatu behar dugun Nafarroko produktuekin edo osagaiekin. Oso plater simplea da, oso ongi gelditzekoa, eta erabat ona. Ikusiko duzu nola... Seguru eskire bai, hori ez dugu zalantzarik ere. Horixe, dastatzerakoan ikusiko duzu ze ona den. Erabat, kilometro zero dire nik uste gaurko osagaiak saiatzen gara beti izatea, eta gaur behar duguna da idia zabal risotto bat. Gero dekoratuko dugu oso polita, baina egia esan gaurko osagai guztik Nafarroko dire. Dena Nafarroko eta gainera kilometro zero eta bertako oso ongi. Zuk eran, noiz hasi eta zer zuzen hemengo nagusi, nizane zure pintxe gaur. Venga, Bai? Venga. Oso ongi. Bira, lehenik hasiko gara arroza egosten. Nafarrokoa da, Alkaraban izena du, eta oso ona da, oso espeziala da, bomba da, eta egiten duena da risotto handako arrun espeziala. Bai? Ekologikoa da, eta ikusiko duzu nola gero emaitzan, bai nabaritzen da zerbait desberdina dela, bai? Orduan, zerrekin hasiko gara, lehenik egosi behar dugu arroza, eta hortarako patu favorez ura egosten, eta urarekin hemen dugu sua, bai? Ematen digu neri. Utziko izut pixkot, ez da? Bai, favorez. Horrelako zerbait, butiko? Pixko gehiago. Gehiago, horrela. Hola, bale. Bai. Botako diogu gatza, gatz normala, arrunta, itxin dugun gatza, 2 pizkita. Horrela, bat eta bi? Bai. Eta botako diogu olio ere bai. Olioa hemen dugu, eta tanta bat olio. Olio on bat, ez da? Horixe, hori ere Nafarrokoa da. Horrelako zerbait? Horixe, perfecto. Eta behin, ura egosten hasten delik, botako dugu arroza. Ikusiko duzuen nola arroza hau, grano borobila da, potxolitua da, egia esan risotto baterako, risotto asko jan ditun persona batek, igual nabaritzen ditu gehiago bai arrozan granoak edo desberdintasuna. Arroz hau nire ustez, alik da hobena patu, platera hobeatetzen da, ez? Orduan horregatik aukeratu dugu, alere, bakotxa beritxin, baduna ere moldatzen alda, baina hau espeziala da. Hau berez, Nafarroko arroza da, erran duzunez. Orduan, dasta dezagun gaur zer nolako arroza ateitzen zaigun, bertako produktuekin. Beti, espetu gara da, ura berotze arte, ez? Bai, hobe da beti, bai gatza eta olioa hasieran botatzea. Bertzen aziten altzaigu edo itxeki, ez? Beuren tartin, granon hartin itxeki, eta gatza hobe hartzen du hasieran, bukaeran baino. Baino sukaldian, leku guztietan bezala, sukaldari bat jugu mania bastante, eta hori etxe bakotxan, aldaketak egiten alditugula edo bakotxak zer nola duen guztoko egiten aldula, ez da? Horixe. Jatetxe askotan hau egiten dugu momentuan, bai, gazta eta risottoa, arroza elkarrekin egosi.
plater hau pentsatu dut ez dela ikusi behar jatetxetan, baizik etxetan. Orduan, eginen dugun era batean, non jendia iken aldu prestatu pixko laintzinek, eta gero etortzen delik etxera jendia edo gonbidatu hori etxera etortzen delik bukatzen dugu eta momentun ateratzen da. Zeren batzutan pasatzen da etortzen zaigu norbait etxera. Eta uste minio denbora gehiago... Eta nahi dugu ongi geldik, orduan gaude sobera denbora sukaldin, ez digu ematen denbora prestatzeko, orduan ez dago personakin, ez. Ideia da... Kontzen aldugula alde batetik arroza, beste aldetik krema edo salsari, ez da? Eta azkenko momentuan, dena plateran jarri eta presentzia hitzez hori eta zapore ere bai, aldatuko eta. Horixe zeren, lehen ohitura zen, sukaldin egoten zena, beti kanpun dago, eta orduan etzara esertzen, etzara enteratzen, galtzen zara unitz, gaur egun ja gauzak aurreratzen alditugu, inpiskota budota, sukaldatu bai, baino mailan egon ere bai. Disfrutatu bisitaz eta konpainiaz, ez da? Horixe. Ederki. Bota igual, onan jo gutxi gara bera, zeren inen dugu gaurko rezetan dako, hasi que izaten da kafe taza bat persona baten dako. Hori izanen zen... Horrela? Bai. Bai? Geixo? Pixko gehiago igual. Horixe. Hor bai? Bai. Bai. Eta inen duguna da, segundo bat mugitu, bai? Ez itxekitzeko. Eta gero ja utziko dugu bakin arroza, bai? Bale. Arroza berez ez da unitzikan ere maritu behar, edo behin jartzen dugulikan urian, pixko bai eta gero utzi. Eta gero utzi, bai? Horrela, eta orain egongo gara, 15 minutu, 17 minutu egosi arte, bai? Konforme. Emango diogu denbora, eta ikusiko dugu. Ez dugu ja gehiago ukitzen ere. Ez, 17 minututan, nahiko. Bale, sua... Fuerte. Fuerte, bai. Bale. Espetuko dugu pixpiskot eta buelteratuko gara, berehala. Beno, ezea, 2 minuto falta zaizkigu, 17 horiek egiteko, bitartean? Ingo duguna da, gazta krema, bai? Ederki. Horretarako hartu dugu gure zonaldeko 2 gazta idiazabal izan behar du. Bai. Edo, bueno, nik idiazabalekin iken dut, baina, erabiltzen alduzue gustatzen zaizuen gazta, bai? Gure zonan osonak ditugu, beraz, alba dugu favorez. Bertako ekoizlekin lan egin, ezta? Horixe. Ikusten dut lizun gazta bat duzula. Bai. Zunbileko gazta. Bai. Zunbileko ardi gazta. Zunbileko gazta eta bertze hau legasarra da. Sari asko ditu ere bai, eta egia esan oso goxua da. Guk zunbilako idiazabal gaztarekin inen dugu rezeta gaur, baino edozein ongi joaten zaio platerari, bai? Ederki. Norberak orduan ardezala berak gustuko duen gazta eta berak erabaki dezala... Bertako baino nahi duna. Bale, ahitzongi. Orduan gazta maixel bat mozten dut, ezta? Horixe. Horrelako zerbait? Bai. Eta gero, egingo duguna da bakotxak moztia itxindun raiadorearekin egia esan, alik takikina hobe. Zeren gero egosterakoan denbora gutxiago egoten da, bai? Orduan. Saiatu hor dugu alik eta finena egiten, horrela agudugo eta urtutzeko, ezta? Bai, zeren bertzea galitzen dire batzutan puxkita batzuk, bai? Bai. Eta honekin guk erabiltzen dugu sukaldetan mikropleina, baina egia esan edozein etxeko raiadorea ongi heldu da, bai? Honek egiten duna da tira oso fina tetzen diola eta oso polita da. Ja. Bai? Bitartein arroza, patuko dugu koladore batean, ateriko diogu ura, ur zorrota hotza batean jarri behar dugu, ezta? Horixe, freskatzen, ez moztu behar diogu egozketa bero hori, eta gero inen duguna da, girasol olio tanta bat, eta jazta. Suelto geratzeko, ezta? Horixe, bai? Zukerran zenbat, Geixo? Nik uste nahiko izanen dela. Hor, bai? Bai, horixe. Hola? Bai. Raiadore hau espeziala da, oso polita da. Bai, ez da, fin-fina uzten du. Horixe. Horrela? Horrela, eta ikusten da gazta ze suelto gelditzen den, bai? Aitzeiz fina, ez da? Oso fina da, bai? Bale. Orduan, urrengo pausua zein izanen den, esango dizu, bai? Bai. Egingo duguna da, jarriko dugu gaina, bai? Zartagi honetan, berotzen delik gatza piperra utxa botako diogu eta gazta. Konforme? Bai? Bale, orduan joaten ez gaina botatzen? Horixe.
Sua zer nolako sua beharko genuke? Basiko gara fuerte berotu arte, Zukerran zenbat? nahiko. Horla? Horixe. Orain gatza, normala. Gatza fina? Bai, kantita bat. Horixe. Hola? nahiko, Bai. Horrela. Piperra hutsa, niri asko gustatzen zait piperra hutsa sartu. Beti Beltza pipera fresko... Grazia ematen dio platerari. Bai? Horrela, gehiago? Ni gehiago botatzen. Geixo gustatzen? Niri gustatzen zait. Horixe. Baina hori da hori, bakotxan gustu gara. Bakotxan gustua ez? Horixe. Ederki. Bai? Hau berotzen den bitartean, Bai. orain peltzen ari dela, joango gara azta sartzen eta mugitzen. Bantxo, bale. Bai? Arroza ja gargero egin izan dugu. Arrero, jazta. Hau Vale. ja, ateri, bai, itzali, eta sukaldera eramanen dugu. Bale, Bai? ederki. Oso. Eta hau ja dugu bueltan, bai? Ikusten duzu? Bai, Ja ja, hasi berotzen da ari burbur. Bale, orain momentua gazta botatzeko. Hasi botatzen gazta, Nola botatzen duzu eskukin? Bai. Pixkanaka? eta mugitzen duzu. Horixe. Dena botako? Dena bota. Bai? Bai. Eskerrik asko. Noiztikan zabiltza sukaldatzen Donamariko benta, noiztikan dago martxan? Ba, Donamariko bentakin ditu 30 urte. 30 urte sukaldatzen? 30, nire gurasuk hasi ziren, Bai? eta gero loreak eta ni jarraitu ginen. Baina bai, hemendik bueltak 11 urtekin hasi ginen, hemen agertzen. Beti denik sormena jartzen duzue zuen ikurri moduan, gustatzen zaizkizue gauz berriak eta egiten, plater berriak eta, naiz eta betiko platerak egin, ikarri gustatzen zaizue gauz berriak eta datozenei edo... Gustatzen zaigu asko gure lana. Eta gustatzen zaigu gauz desberdinak probatu. Ez gara gai taldeko inor, ikia plater bat eta ezin zaitut esan egondu dela plater bat hasieratik honaino. Hilabete pila bat edo zer den, bat egiten baduzu eta gustuko balimudu bezerok ongi, baina probetxatu dezala hori jaten, zeren eta hemendikan Bizpairu lau hilabetera ez da hor egonen berriz. Horixe, gustatzen zaigu asko aldatu, eta orduan aspertzen gara, eta ikien jugu gauza berrik, gustatzen zaigu bakotxak taldeko batek esaten du, jo, probatu dut zerbait, nola? A ber, pues guazen ikera, hau Bai. gustatu zait, hau ikusi dut. Erronka moduan jartzen duzu zuen burua eta zuen helburua da, pixkot, alik eta gauz berriak edo zapore berriak edo tekstura berriak edo dena pixkot probatzea, ez? horixe. Beti eskaintzia gauz Badago berriak eta jendia desberdinak. joaten dela jatetxe batera zeren gustatzen zaio horko plater bat, ez? Jo, banu jarata zeren hor oso nahiten dute hor. Ulertzen dut, Bai. pasatzen zait, baina ni ez naiz gai iteko plater Aspertzen bat zara. horixe. Botatzen dugu arroza, iduritzen Bai? zaizu? Venga, zuk eran zein den puntua. Be, Bueno, ikusten duzu, zer nolako testura goxua daukan. Venga. horixe. Eta orain, ikusiko dugu zenbat arroz onartzen digun kremak, bai? Hau da, Aha. joan ikusten. Oso ongi. Kontuz eman behar dugu orduan, sobera arroz botatzen dugu, elitzen da sobera tzuku bezala. Horixe, nik Aha. uste tantiteta bat gehiago eta hor dugu. Eta horretan egon Hori da, orduan, etortzen zaigulik norbait, Bai. badugu salsa, badugu arroza, eta hau da ikien duguna Azkenko momentuan Horixe. ligatzen duzu dena, ezta? Horixe. Vale. Eta orain, 3-4 minuto, eta arroza ina dugu. Kontu behar dugu 3-4 minutu suan. Bai. Bueltak ematen ez itxekitzeko, Hori da orduan, eta orain bai, orain ja sua baxu jartzen dugu, Bai. ongi, arrozak ongi... xurgatzeko zaporea, arrozan zaporea eta hori dena. Ederki. Horixe. Gelitu behar du, fin. Kasu eman marra da, buelta ematerakoan edo arroza ez hausteko dorola, edo ez da bat ere... Ez, arroz hau, igual arroz fin batekin erresago da apurtzia. Bai. Baina bonbak duna da potxolitua dela, mantentzen dela bete gorputza. zaigu granoa, eta orduan ez da horreinen erresa. Aha, vale.
Nahi? Aitzen gehi. 3 bat minutu eta plater hau. Orain izanen da sukaldariek iten duguna politia batu eta jatetxeko estilo honekin, baina platera hori izanen zen. Ederki. Aizu Aizea, zuek Donamariko bentan Bai? hainbat sari lortu dituzue, lan ona, bikaina eta egiteatik. Konta iguzu pixko bat, zer nolako sariak ditun Donamariko bentak? Egia esan, 4 urte segido Bib Gourmand izan du gara, eta hori guretzat izan du da estimulo bat oso ona. Gustatu zaigu saria, konten gaude, eta horrek egin gatxuna da segitu ilusio, baginun ilusio hori mantentzen. Bai. Bai, eta politia dugu eta uste dut Donamarira etortzen dena ikusten dula, da gure lana gustatzen zaigula. Bai kanpun daudenak, bai Neraiz, bai Leire, kanpun lanin daudenak kamarerak, Bai. bere lana oso egiten dute, Bai. egiten dute Donamarira etortzen dena ongi sentitzia, eta bestalde guk barrendik, sukaldetik, gure talde ere bai, saiatzen da ahalik eta plater oberenak ateratzen. Saiatzen gara produkto beti ona lantzen, eta zerbait espeziala jartzen gure platereri. Orain produktu erranduzula edo, zuek joaten zate edo zu joaten zera baitere, erostera, zuk nahi duzun produktua, eta ekipo moduan edo talde moduan dena joaten zate. Egia esan lortu dugu ekipo bat oso ona. Bai. Ez dakit jatetxe askotan sortatzen den eta egia esan benetan oso harro nago. Bai. Bakotxak bere partetik partzen du, eta denek oso ilusionatuak gaude. Bateri gustatzen zaio dekoratu alik eta politena. Bertze bateri gustatzen zaio egoten den musika atsegina izatia. Sukaldetik gustatzen zaigu alik eta plater politenak ateri. Ogia egiten dugu orain. Donamariko bentan gure ogia egiten dugu. Saiatzen gara alik eta espezialana egitea. Horire erronka bat izan du da zuretako, zeren eta orain arte, ogiletzen bertakoa. Etzen bertakoa. Bai zen bertako ekoizleena. Bai, baina bertan egina ez, neoteran, zuek itxean egina ez. Eta ikasi konfinamentu. duzu ogile egiten, Hoxe. eta gero, zu barneratzen, zuk nahi duzun ja erara aldaketak edo egiten dozerren, eta Donamariko bentan, zuek egindako ogila, utxik edo bakarrik, zerbitzatzen duzu. Horixe, bai. Egia esan, hasieran tokatu zitzaigun ogi batzuk ez zutela bertze igo, beste batzuk forma ezkinu lortu, baina, bueno... Baina, behin trukotxo hartu diozunekan, ja, Intugu proba guzik, intugu barrak, intugu bollituk, intugu hogazak, bueno, eta orain dugu guk nahi dugun ogia. Zeongi, zemajo, horire berezitasun moduan da. Bertze berezitasun bat duzuela eta aiztina aipatu duguna, zuek irabazitako sariak eta, bazate baitere Michelin, ezta? Hainbat urtetan izan duzate, zenbat urtez irabazi duzue? 4 urte segido. Ez dire izarrak lortu dituguna, zen batzutan hori esan digute, baduze estrella, ez dugu izarrik. Hau da, sari bat, Bai. 25, 30 inguruko prezioan biltzen garena, gure menu 25 euro balio du. Bai. Eta orduan sario Michelinek induna da, 25 inguruko jatetxeri bere rekonozimento bat egin, premio honekin, sari honekin, eta hor sartu gatuzten Nafarroan 4 dire, eta gu bat. Eta zu bat, eta 4 urtez gainera egon dezatela hor. Bai, eta oso harro. Normal, zoriontzeko moduko da. Bai, deitu ziguten Bilbora, joan ginen, deitu ziguten Madrilera, joan gara, eta esaten diguten lekura, hor joanen gara. Eta ez badigute deitzen, pos ere horregongo gara konten. Seguro, hainbat okitera deituko dizula, eta hori dena opa dizu, eta seguro ez, lan onak normalki, zaiken du amaiera onak edo emaitza onak. Hori espera. Bueno, erraiguzu zer gehiago egin behar dugun? Bale. Hurrengo pausua... Hau da duguna, bai? Plater printzipala arroza da. Orain zer ginen dugu, begira. Hemen, orain, zinen dugu. Eginen dugu perrexil binagreta bat, bai? Hau iten alduzue, zuek niri perrexiliana gustatzen zait, eta gainera kolorearekin apropos doa, baina zuek iten alduzue, okurritzen zai zuen, egiten alduzue
remolatxa maonesa bat, iken aldugu kurrina, iken aldugu nahi duzuena egia esan gaztak gauza haunitzon hartzen ditu, eta bakotxan saboria, bakotxen gustoa, bakotxak nahi duena iken aldu bai. Gauza da, hausartu, inproeba, onatetzen bada aurrera, txarratetzen bada, pos. Batzutan aldi bat baino gehiago saiatu behar direla gauzak ongi ateratzeko, ez da? Noski baietz. Bai. Ez da beti lehenengo natetzen. Inondik ere. Horixe, ez guri, ez inori. Orduan, zeiten da, bai? Hartzen dugu perrexila. Bai. Zuk botako duzu orain gatza. Bai. Gatza normala edo bestia? Gatza normala. Bai. Bai? Botako dugu gatza. Zenbat botako diot? Eskukada txiki bat. Horrela? Horixe. Orain, ura. Txorrito bat ura. Esango dizu zenbat. Bai? Bale. Eta orain, joango zara, girasola, olio girasola botatzen, bai? Bai. Eta iken da, maonesa bat bezala, nahiko. Eta hau, Aiztin erran duzu binagreta dela, ozpinari ez badata? du, deitzen diogu binagreta, baina nire esan ozpina ez du, Ez da ozpinari. Ez. Oso. Doramariko, barkatu, Doramariko bentan ez bakarrik jatetxea, baizik etako duzu baitere logelaren bat edo, ez da? Bai, Hori zer da, bazkaldut ondoren siestikiko edo nola? Hemen bizi izan du gara aizpatani urte haunitz, Bai. baina argi ginen asko gustatzen zaigu natatorri lan egitera, egia esan gero ikusiko duzu ze jardina dugu, terraza bat, erreka, baratzia, hemen pasatzen dugu. Toki erogarria da, benetan ez bakarra ongi jan ikaragarri ongi jaten da. Eta gainera duten tokilare zoragarria. Hemen gauza honitz badire eta gauza onak denak, ez da? Nik uste, egia esan uste dut, orain erakutsiko dizuegun jardina, ez dakit norbaitek du, nolako jardina oso polita da. Nik uste... Animaliekin gainera? Bai, baditu goluk, badago asto bat, baratzia, bueno, komplikatzen gara erabat. Asko komplikatzen gara, baina gustatzen zaigu. Gustatzen. Eta hemen bazkaldu eta gero kanporateratzen albatzara eta jardinan kafe bat hartu, gin tonic bat hartu, eserita egon, nik uste lujo bat dela. Eta bai, egia esan, aizpaktani harri ginen ez ginula hemen bizi nahi, edifizio berdinean zeren egia esan jendiak deitzen du, telefonoa jotzen du, atera etortzen da jendiak, eta nahi ginen deskonektatu pixko bat. Orduan ze pasatzen zen, goitiko itxiak, gu bizi izan du garen itxia, oso polita da, 180 metro dauzka, argitasun bat oso polita, eta nahi ginen aprobetxatu ez, eta orduan hortik sortatu zen apartamento bat itxeko ideia, Arian izena du, zeren da gure segida bat da, jatetxekin batera apartamentua, eta hemen dugu. Apartamentuan dagona, jardinera gesten alda, errekara joan, bueno. Badakizue ez bakarrik jatetxea, baizik eta apartamentu ere badago, eta jatetxenetan jardina, erreka bat, animalik, denetatik, ez da? Denetatik. Bueno, segituko dugu? Venga, akitzen dugu platera. Gure platerakin? Osangi. Bueno, aizea, pasatu bizut orduan zartaina, arroza eta gazta krema edo salsa horrekin, ez da? Bai, nik uste ekipo nahi dugula, eh? Bai, ni ikarri guztaren Bueno, a ber nola tetzen den orain. A ber. Ikarrizko usai hona doka, seguro hona dagoela. Platera honek izan du arrakasta bat. Bai. Oso. Jendeari gustatu zaio, gaina jarri ginen Facebooken argazkia. Bai. Eta ohartu zirelik kendu dutela kartatik. Eskatzen hasi dire errandizute zehazer. Bai, baina nola kendu duzu mundiala zagon. Sare sozialak ongi funtzionatzen du? Bai. Jartzen dituze gauz mordoxka edo gauz honitz? Neri kostatu zaitala ere, izan du naiz taldeko gutxien aparte hartu izan duduna. Bai. Eta nik Facebook, Instagram hori dena kostatu zait. Bai. Oso txarra naiz nik teknologiarekin. Bueno, dentan ere bat hona ezin izan, eh? Ez, horretik nik ulertzen dut. Horretik, bakotxa bere... Bere lekua. Horixe. Jarri dugu binagreta, bai? Bai. Perrexilana, jarri dugu.
baina bai ulertzen dut gaztik gaur egun erabiltzen dutela, funtzionatzen dula honitz, eta baietz, egia esan oso politia da nola jendik ikusten du, nola onartzen duen, bai? Orduan, segundo bat. Bai. Badugu arroza, arito hau edozein lekutan ferreritan saltzen dituzte, bai, eta politia da, baldin baduzu itxin, badobi, gero... Kriston itxure ematen diola platerari, ez da? Horixe, orduan, jartzen dugu gure arroza, Bai. Eta gero, jartzen dugu olako peineta bat, Peineta haure zuek egindakoa da? Dena gukina da. Eta horrela, ematen dio. Peineta hori zerekin egina da? Ba begira, eramaten du remolatxa, Bai. ura, oliua eta irin pixko bat. Bai, ba. Eta egiten da plantxan, Bai. eta hauxe da. Eta Hauxe da ematen gaurko dio platera. kolore bat oso polita gure platera. Eta ikarrizko itxura? Baietz, Bai. Ezo, bikaina, ez da? simple baino nona. Ez, Eta dene mengua. Ikarri polita eta peineta horrek ematen dio puntxo desberdina bat, Bai, kostatu zitzaigun lortu, baina hortxe dago. Ikusten duzu gaurko platera, Haizeak prestatuko platera, Donamariko bentan, zer nolako gauz goxoak aurki ditzazkegun, ezta? Ba, orain hoberena espero dugu kanpoan edo. Dastaketa. nolate zaigun. Goazen, ikusiko duzu zer nolako jardina duten, eta erraen dizuet nolako zaporea duen seguro bikaina izan dela. Goazen, bai? Goazen. Beno, ba, hementxe Dona Maria bentako terrazan gaude. Lehen bertako sukaldaria denakin Haizeakin egon gara, eta orain Loreakin bere aizpa. Bai, kaixo. Eta bertako nagusi ere bai, kaixo? Bai, ni nagusia hori, sukaldetikan kanpo, ni jantokian nagusi. Bai. Sare sozialek ere zeunek eramaten dituzu, bertako sare sozialak. Konta duzu pixkot zer nola azaltzen duzuen, zuen etxe hau? Bai, nik uste dut gaur egun sare sozialak laguntzen digutela herri txikitan eta bizi garenei hori, munduan zabaltzea, eta jendeak ezagutzea, eta hiritakoak ere, tendentzia hori gehiago jarraitzen dutela, gutaz jakitea, bai. Uste dut importanteak direla, sare sozialak. Jakin dezatela, nahiz eta herri txiki izan, gauzak ahitz egiten direla. Bai, nik uste baietz. Eta hori alderrikatu ez da, ez dela bertako produktuekin, ekoizlekin, nahiz eta herri ahitz txiki izan, gauz ahitz onak egiten aldirela. Produktu naturalekin. Nik uste dut mundua ari dela aldatzen, eta gu garela hori, aldaketa horren hazia, ez? Guk gure animaliak zainduz, gure mendiak zainduz, horrekin gure elikagaiak zainduz, hori ongi zainduz. Bai, nik uste dut aldaketa guztia gutik hasten dela, ez? Ederki, urte hau nola izan du da zuendako, COVID delako historia honekin, ostalaritza fuerte jo du, eta zuek Dona Mariako bentan nola egin duzue, urtea hori jasatzeko eta aurrera egiteko. Galdera ona. Alde batetik gogorra. Gogorra, baina gauzak horrela etortzen direnean, ikasi behar duzu aldatzen eta gauz txarroiek onera ekartzen, ez? Nik uste dut nire bezeroak ere ari direla erakusten gauza txikiak, elkarrizketa txikiak, bazkari goxo bat, guzti hori baloratu behar dugula. Hori dela bizitza, detaile guzti horiek, eta COVID-ak hor asko lagundu digu, itxiak egon garelako, eta orain hasi gara baloratzen gauza txiki pila bat. Familian arteko gauzak edo, ezta? Eta konten hori jende heldua ere txertatzen ari dela, eta bai, badu ilusioa ateatzeko, eta nik uste dut oso positiboa betera behar garela, gogorra izan da. Ikaragarri. Baina hori gauza txikiak baloratzea, bai. Gauza txikiak eraiten duzula eta hemen Dona Mariko bentan ikarrizu jardina duzu, Bai. Familia bazkaldu ostean edo pasatzeko modu ezin hobea. Bai, hori izan da, COVID-ak ekarri dizkigun aldaketak. Lehen bagenun jardin lorategia bakarrik, orain terraza polidoa jarri dugu. Terraza berria da, orduan? Berria. Eta orduan ideia hori da, baskaldu eta jendea terrazan, hori, ia arratsalde pasa egiten du, historia kontatzen ditu, farrezka dabil, errekara hurbiltzen da,
Ikaerezko lasaitasuna dagoela, Bai, ez? Ikusten duzu euna turbiltzen dena, terraza bat dauka, jardina bat, sekulako toki eta janaria bikaina, ez da? Bai, eta nik uste dut horrela egiten duzula pak osoa, ez? Goizian pixkan natura disfrutatu, bazkari goxo bat euki, eta gero hori, arratsaldea Lasai. hemen pasa, bai, hori, soinu honekin, errekaren soinua. Lasaitzen du Bai. pila bat, ez da? Bai, bai. Eta niri asko gustatzen zait jendea gustore egotea. Noski baietz, oztuko zaigu, Bai? gastatu beharko dugu. Aber, zer prestatu du naizeak? Pena eta dena ematen du, ez da? Berak peineta deitu dion horreri, pixkot, maixelat kentzi edo, ez? A ber. Bueno, ordu honetan ingo diogu. Bai. Hauxe da, programatik egin gustatzen zekena. Bai, probatzea. Gauza. Bueno, Ongi. hilen ari diren bitartean ja nago pentsatzen, bueno, a ber, noiz dastatzen dugun, ikagarri ona. Bai. Haizea bikaina, ikagarri ona. Eta ardua? Ardua, bai, beno, ekoizleen artean gu ardu nafarrak oso estima handian ditugu, eta horregatik, bai, beraiengatik apustu egiten dugu, eta gure kartan ardo nafar asko daude. 28 ardo dituzue, kartan, eta horietatik 20 nafarrak, ez da? Bai, Osea, bai, eta kalidadezkoa. bai maite duzuela bertako ardua eta eskaera ikaragarri duzu, eta 20 ardo, karta batean, bertako Nafarroko 20 ardo izatea karta batean, ustez bikaina dela, ez da? Baina gaina jakinda, beraiek ongi egiten dutela eta apustu segura dela ardo nafarra. Ederki, topa egin dezagun, Bai. ardo on batekin, bertako Bai. ardo batekin. Nola ez, bikaina dena, bikaina. Bai, beno. Aitzu, Lorea eskerrik asko haunitz, zuekin doainen harrera ona izateatik, plazer bat izan du da, zuekin hemen egotea eta Berdin. eskerrik asko haunitz. Bai, Zuei ikusi duzue kontuan izan elikagaia eta elikadura ikagarri garrantzi dela, garrantzitsua dela, ez da? Zer jaten duguna hori bai gera, ongi izan, zaindu, eta hurrengo arte berriz ere hemen egonen gara Nafarroko janariak saio berri batekin. Aio, hurrengo arte. Aio. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.